Nahikoa dugu mugimendu simple hau egitea nahi beste ur izateko. Kalitate onena duen ur tratatua. Osasuna eta ongizatea ziurtatzen dizkigun ura. Gipuzkoarron osasunean eta bizi kalitatean hainbeste laguntzen duen ur honek. Gipuzkoako ur kontsortzioaren lan isil eta eraginkorra du bere baitan. Hiritarrekin konpromiso sendoa duen gizon eta emakume taldea. Gipuzkoako herriei beharrezko azpiegiturak eskainiz, ur erreserbak bermatzen ditu. Hornikuntza eta gure herrietara iristen den uraren kalitatea zainduz. Gure etxetara iristen dena, gure iturrira. Hondakin uren araztegi sare zabal bat martxan jartzeko lanean ari den erakundea. Talde honen lanari esker, gure ibaien berpizte eta fauna eta floraren berreskurapenaren lekuko gara egun. Egunero behin da berriz egiten ditugun keinu simple horien atzean, Europako herrialde aurreratuenen parekoa den azpiegitura sare moderno eta konplexua dago. Gipuzkoako ur kontsortzioaren elkarte publikoa den Gipuzkoako urakek kudeaturiko azpiegiturak. Uren hornikuntza eta saneamenduan dihardutenen artean, ISO 9002 ziurtagiria lortu zuen lehen enpresa publikoa. Baina Gipuzkoako uraken eginkizuna ez da soilik azpiegituretara mugatzen. Bajako sareak ere kudeatzen ditu. Udaletxe bakoitzarekin adostutako zerbitzuaren arabera, Gipuzkoako urak bezeroen arreta zerbitzuaz gain, ur kontagailuen irakurketaz eta fakturazio eta ordainagiriak kobratzeaz arduratzen da. Baita etxetaraino ura banatu, mantentzen lanak egin, hornikuntza eta saneamendu sarea konpondu eta etengabe uraren kalitatea kontrolatzeaz. Udaletxe askok profesional talde honen esku utzi dute uraren ziklo integralaren kudeaketa. Gipuzkoako urak arduratzen da herri hauetako funtzio eta zerbitzu guztietaz. Baita sarearen hobekuntzarako beharrezkoa den edozein inbertsio bermatzea. Eta iturri bat irekitzea bezain erraza. Abonatuen arreta zerbitzua. Eguneko 24 orduetan eta urteko egun guztietan erabilgarria, uraren telefonoan edo Gipuzkoako urak duen bulego sarean. Eta orain baita bulego virtual berrian ere. Gure web orritik irubebikoitzagipuzkoakour.com kontsulta eta eragiketa guztiak egin daitezke mugimendu simple batekin. Iturria irekitzea bezain erraza. Gipuzkoako ur kontsortzioa. Gipuzkoako urak. Zure ondoan.